Bueno, urte hauen momentuz neko ondo dihoa, baina bai ikusten dela mundu mailen zuze gertatzen ari dela, ekonomia pixkate gelditzen ari da, bai Europan, bai Asialdean, bat izbat Txinan, ondik ere ez da, esatei, krisis bat da ondiken, baina bai zuze gertatzen ari dela nabarmena da. Osea, hori nik uste garbi daula.